Zer eskaintzen die Durangoko azokak haien lanei? Eskaintzeko plaza bat gure sorkuntza kaleratzeko eta jendeak ikusteko eta ikustarazileak izateko eta zabaltzeko aukera bat, bai estanan bidez, eta gero bilarra hotzenean jotze dut, eta han ere zuzenia erakusteko gure lan, zuzenia plaza bat gure lan erakusteko. Produkzio aldetik ezer, baizik eta erakusleio moduan, diska hor dago, hor ikusta daiteke eta jendeak zure izena, zure taldea eta zure produktua ezagutzeko oso leku eta momentu da eskaintzen dagoena da. Holan esan da marketinga, publizitatea eta bertan saltzeko aukera. Bai, eskaintzen diguna da zuzentasun hori. Jendea hona etortzen da, argazki harretera dezakegu, sinatu dezakegu, euren diskoak euri osi eta hori gauza polita da, zuzenean. Normalean, gu ez dela gaude gure lokalean kontzertotan ikusten gaituzte eta dendan erostu dute diskoa eta hotzagoa dela esan daiteke. Durangok eskaintzen dena hori da, kontzertasun hori eta plataforma bikaina ere komunikabideekin bat egiteko eta horre goteko, gauza handia da. Durangoko azokak eskaintzen duzku luze asko, esango neke bai musikaldetik, bai sormenaldetik eskaintzen duzkunera aukera bat urtetan. Eta gero, beste aukera bat oso da urte osoan ikusten ez duzun jenti ikusten aukeri mututu zeure gremioak. Bai geriak, bai aberlaitek, musikuek eta horri egozten dago. Lekua dago, jendeak zuzenean egoteko. Egilea eta entzulea batera gaude eta jendeak kontatzen dizu zer iruditzen zaion, orduan kontaktu zuzena dago, eta hori ikusteko da. Nahiko proiektzio lekutxo bat, aparte, eta beste hainbat artista eta lan narkotik bai egiten kolaborazio bat edo, eta elkarri diskuek jokatu, hori oso polita elkarri artistekin diskuek jokatzien, eta jendeak indirektu egon alizetie, batzen ez asko. Nik uste diska batek izan daiteken izan dezaken ibilbidearen zati oso handi bat, zen dela hemen. Gitzen bat, zauko politzateke esatera, uneko gehi edo. Ez konzertuterra sartzen dela kontu azokan. Zure eskaintzen digu, pilo bat, eskaparate bat da, lara aurkezteko aukera bat diguna, eta asko eskertzen da, eski esan. Gehien bat, jendian ganako jendiaren gana heltzea. Etortzen da jende guztia, toki guztietatik azkenean erresagoa da, jendia denak toki batean etortzea. Hau, bertan, baratzea jendea ikustea, kontrakoa baina. Jendian gana iristeko oso balio bideo da. Ikusgarritasunean ikusten. Zautzen zaigo, jendie igual zaigo zautzen oztaki zertan aizean, jende horren gata ikusteko da. Errestasun egon